Bai. Ia horrengo alortzen degun. Nik egin dut, orain dela hogei urte, 2000-garren urtean, egin dut, orain dela hogei urte, 2000-garren urtean, urte berriari sarrera egin nion Barauan. Presoen aldeko Barauan, Arrasaten. Arrasaten egon ginen guztiei, ez ditugu denak ekarri, haietako asko bai, besteak ere ekarriko ditugu. Barauan edo parrandan, zuengatik. Zuengatik, kuadrilla, zuengatik. Bueno, hoy jongo gea Euskal Herriko txokotatik, hola makillajoz, baina lenoko usadietan. Beraz, a ver, Amaia, makillak ekarrizkiatzo, posible batzo? Ay, Dios, a ver. Kontu kabliak. Kontu kabliak. Azafata momentua. Venga, bat bako izai, venga, bat. Pasa. Ausuretza. Seri jo. Itxontxoan eskotea erakusten. Ose, hau nire amonak ikusiko bat nire makilla huekin akabo, eh? Ez da, ez da. Ai, ah, bale. Bizkarra erakutsi behar duzu. Ah, bizkarra erakutsi. Bizkarra erakutsi behar duzu. A ver, bizkarra erakutsi behar du, Amaia. Ezin do, oain den, oain ezin do. Ez, bale, itxoin. Txen, txen. Itxoin, jazta. Toma, bizkarra zapiak tapatu izu, mita guen dio. Bueno, kuadrilla, urte berri hon, guzko plataguaz. Etorriko zate gurekin? Venga. A ver, itxoin altxe denak, venga. Hau pa hor. Kontuz kableekin, eta irutzen zaigu duina gaudela baina. Hau pa, hau pa. A ver, miren, kopla batzu dituzu prestatuak, ez da? Aizue, ken zerrona. Ni beti baiet esatete, baina hau gehiago. A ver, miren, ez jakita behin diken sartuko benizula holako bat. Venga, bota. Ni eskatu diate kopla batzu giteko. Ba, venga, kopla bat. Ongi etorri, oste salbe, ongi etorri, gabon gainkoa diela. Legiarekin kumpli dezagun urte berriaren bezpera. Negarrak eta irria, pertsonak eta herriak, kontutan hartzen saiatzen gera, aztertzerako berria. Neskak, gombitea, gaua luzea da, familiarik ez daukagu eta guk bukera bakarri gaude. Guazzen hemen ikan! Zuri, erakusuko dizkitzu, bueno, sekreto txikiak, eh? Baina, hartu makila eta guazen kompleta, zehazerta. Zer! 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 Zer!